haien ertzak bilatzeko nekaezin, eta haien aurkitutako historia kontatzen digute gero. Itsasoaren sakonean eta memoria urrunean gertatutako historia. Badago jendea, harribitxi preziatuak ekartzen dituena herrira, inoiz aurretik ikusi gabeak. Hondartza urrunetan galdutakoak, edo itsaso bazterretan ahaztutakoak. Eta ikertzen dute non sortu ziren, nor bota zituen itsaso zakarrera, nor jabetu zizkien ertzak, nor jipoitu zituen lehun eta ia kontatzekorik gabe uzteraino. Haien berezitasunak ia erabat ezabatzea. Jende hori gure herrian bizi da. Jende horrek egunero lanean, nekaezin, itsaso zabalean ahaztutako harribitxien historia urbana ekartzeko. Eta urrertzean lasai ziren harri berezi horiek, mila ertz eta sekretu dituztenak, berez ere inor itsasora bota ez ditzak. Eta haien historia, haiek kontatzeko gai izan daitezen. Ze norberaren historia, norbera kontatu behar du. Gaitasun hori laguntzen ditutenean ordea, beste ahots batzuek kontatu behar izaten digute. Itsasoa zen sakona eta ez ezaguna da memoria. Baina eskerrak baditugun ikerlari ariak gure herrian. Memoriaren olatu guztietan unitzen direnak itsasoaren sekreturik handienak guri ekartzeko. Ez baitzak itsasoak inoiz ere berriz ziren. Mila esker zuen lanaratik, interkamila eta ezkerra bat amazaztiko. Ezinbestekoa.